ikusirik talde uneko unan euskalduna garela eta zer eta Euskal Herriko kirol bat praktikatzen dugula, gure taldean izugarrizko garrantzia ematen diogu hizkuntzari, ez? Gure ama hizkuntzari, eta gaina iruditzen zaigu talde bezala eredugarri izan gaitezkeela, ez? Euskaraz aritzen gara beti, euskara erabiltzen dugu gure egunerokotasunean, orduan ze hobekigo soka bera hartu eta denak alde berera tiratzen baldin badugu, ez? Indarrak batuz. Gure arigunerik garrantzitsu edo fuerteena da entrenamendu tokia da, ez? Hor juntatzen gara talde guztia, neska mutil denak eta azkenin 20 bat lagun juntatzen gara eta hortxe ematen diogu gure erabilerarik handiena euskarari, ez? Hor sartzen dugulako ordu gehien, gero egia da plazatera deitzen garenean ere eta txapelketak eta baditugunean ere hor ere bere garrantzia dela guretzako euskara hori sustatzea eta batez ere, bestazaleak garenez ere mai inguruko hortan ere arigune ederra dugu euskara erabiltzeko. Orain arte bezala segituko dugu bai entrenamendutan eta mai ingurutan euskaraz, eta gero sokatira mundun edo txapelketa bat dugunik hola, bai epailekin, aurkezlekin eta hola, euskaraz segituko dugu lehenbiziko hitza beti euskaraz, eta norberak bere egunerokotasunean hau bizi rola hartzeko aukera baldin badu, hobekigo betire lehenbiziko hitz hori euskaraz egin, eta belarri prest diren horiei, hau bizi direnai ere bai hizkuntza ohitura horiek mantentzen edo aldatzen laguntzeko. Animatu nahi genituzke Bortziriko bertze elkarte eta erakundik eta horrela, euskararen izena ematera, arigune izateko, eta bereziki kirol eta kultur elkarteak eta horrela, beraien eskudagon hori egiteko eta euskadari beraien bulkada emateko eta denan artin antzinera egiteko.